koloreen zurrunbiloetan jolastuz, irakatsi zenigun gozatzen, bitxo. Horietan, zipristinduz jarraitzen dugu gara. Ezkerrik asko, maixo. Ezkerrik asko, izkietaren godeu, lehenko eta behin, ezkerrik asko, donizaten manon. Uf, anasi hartu dien. Bigarren, ezkerrik asko, balko emunian, balduak guztietzen da noin. Anasia, eta hirugarren ezkerrik asko arte tailerrai hau dana antolatziaren. Banda txikitzatik, koruan, 80 urte gora, 7 urte sakala zizan. Margolari zena txikitzatik, 200 kuadrotik gora egin ditzu, lehiaketa askotan sariak irabazi ditzu, erakusketa askotan hartu du parte, Nafarroan, Gipuzkoan, Bizkaian. Anola ez hamen arte eskola nolak eta jarrian badanoi laguntzen eta irakusten eman zutxun dut asko. Horretaz gain, zestan ari xak, bai Madri, Barcelona, Mallorcan ere izan zen bizitzen, eta antzerrira pauso emateko sanian lesio bat izan zuen, da hono, eta bera utzi behar izan zuen. Eta arrezkio, ba, guriz fabrikan lanian, jubila usan arte, eta ezin eta ipatu gabe ere utzi, jonduan izan zuen abona. Hoain dela, hoain bat urte utzi gintzuna, eta bueno, zentzikan, ba, duk anokin, atxitxinen, azken hori, xe hori bitietan. Duri xe, abazte gabe da nire eskertu, inoiz astuko ez dugu, eta behar iztoan, astuko egun bat,